Taldetxo juntatu geha azkenengo, oain gauden bezala, azkenengo 15-16 urtetan. Baina danak hau gure ibilbidea. Batzuk lehenago hasi zian, Mikel bezala, Koldo bezala, eta beste batzuk beranduago. Ni playerotan lotuta 7 urtekin. Hasi ginen playerota futbola jolasten. Futbolian zaude, baina baita ere etortzen eskua botatzea. Eta umekin hasi nintzen, larun batetan umei pixka laguntzen, eta larun batetan ume arbitratzen eta kanpoan markatzen, eta igandetan jokatzea. Baina ja jokatzen, ja adin bat iritsi da, lanagatikan horrela utzi berri zanun. Eta orduan ja sartu nintzen buru belarri arbitratzen eta antolakuntzan. Zarautzen, zaretasuna beti egon da. Zuk galdetu kalean eta beti egon da. Egongo da jendea jokatu duna, edo neraita jokatu du, edo nere semea jokatzen du, edo binkulatuta egon dana playerokin. Playeroa da instituzioa da Zarautzen. Hombre, sentia hasi, lehenengo gauza, sorpresa, guekin gogatu ya, eskertzekoa, eta batez ere, poza, batez ere, herriak, ez dakit herriak eman duen botoa, baina herriak proposatu gaitu, eta herrian botuakin guri eman digute, alde batekan, bere ala hasi ginean, auta, poza.